Gastronomiak eta sukaldaritzak unibertsitatera jo dute. Basque Culinary Centera ateak ireki ditu gaur. Helburua, bai Euskadiko gastronomia, bai arlo horretako prestakuntza eta ikerketa nazioarteko erreferentzia izatea. Eraikina plater metatuak irudikatzen ditu. Barruan ikerkuntza zentroa dago, bertan plater berriak diseinatzen dira. Elikagaien zentzumen analisia egiteko bigela ere badaude. Gainera haragiak, sarkuteria, barazkiak eta okintza tailerrak ere nabarmentzen dira zentro berri honetan. Basque Culinary Centerrak 5 solairu ditu, 15.000 metro kuadro eta 17 milioi euroko inbertsioa. Dena prest 70 ikasle bertakoak eta nazioartekoak gastronomia ikasketak Euskadin egiteko.